Entzun testua lehen aldiz. Bat. Bai? Zein da? Nerea. Opa, ni naiz. Carmele naiz. Opa, Carmele bai. Zemuz. Bueno, ez oso ondo egia esan da. Zerrez, bueno, hautsian sumatzea izut pixkat. Bai, buruko minez eta nabil lehenago oso ondo. Ah, jama. Bai, biharko afaria, igual beste bateako utziko degula. Bueno, lasai, igual dio, lasai. Bai, ez gozatuko, ez nago oso ondo. Lasai. Abisatu diozu Mikeli? Bai, itzende behakin, eta esan dit, geratu gera urrengo hilabetean, egunen batean egiteko. Ez tezu jarri eguniko, behin? Ez, egun zehatza ez, baina gelditzekotan. Berki. Bale, pues abisatuko diozu orduan? Bai, lasai, abisatuko dizugu. Bale, ba. Eta, barkatu da. Lasai, zain dugu? Bale, hande bili. Bai, aio. Bi. Bai, zein da? Keixo, Jose Arozena, favorez? Bai, zeinen partez? Berak enau ezagutzen, nion deitzen duen ordu hartzeko. Ordua nola? Nola ordua? Bai, telefonoa behitxu dut listinean, eta ez dakit etxera deitzen nahi naizen edo konsultara. Ez, hemen konsultaik ez da hemen, Nastu intzea, ama, beste Arozena bat izango da. Bai, beste bat izango da. Kasualidadia. Bale, barkatu da, Bale, lasai. Bai, aio. Hiru. Zena? Opa, ni naiz. Ui, opa. Bai. Oine lanian? Bai, neska. Lan pila dakat hor. Gauzatxo bat, bixi. Gaur goizian, aztu dut hor kartera, nahi gainean? Bai, ikusi ez. Bai, eta badut barruan telefono bat, eta behar dut, nobia zen. Txen bizkat, horren du. Hemen dakazu, autobus bileto batean? Hori da. Apuntatzen. Behatzi lau zortzi, bi bat, zazpi zero, bat. Erki. Bale, bixo zen. Bale, eusiko zaitxut, lan ondia kateta, Bale, grazte. Bai, aio, asko. Zer? Ogila epake, honekoan. Ogia? Ogila. Bale, grazte. Aio. Entzun testua bigarren aldiz. Bat. Bai? Zein da? Nerea. Opa, ni naiz. Carmele naiz. Opa, Carmele bai. Zemuz. Bueno, ez oso ondo egia esan da. Zerrez, hautsian sumatzea izut pixkat. Bai, buruko minez eta nabil lehenago oso ondo. Ah, jama. Biharko afaria, igual beste bateako utziko degula. Bueno, lasai, igual dio, lasai. Bai, ez gozatuko, ez nago oso ondo. Lasai. Abisatu diozu Mikeli? Bai, itzende behakin, eta esan dit, geratu gera urrengo hilabetean, egunen batean egiteko. Ez tezu jarri eguniko, behin? Ez, egun zehatza ez, baina gelditzekotan. Berki. Bale, pues abisatuko diozu orduan? Bai, lasai, abisatuko dizugu. Bale, ba. Eta, barkatu da. Lasai, zain dugu? Bale, hande bili. Bai, aio. Bi. Bai, zein da? Keixo, Jose Arozena, favorez? Bai, zeinen partez? Berak enau ezagutzen, nion deitzen duen ordu hartzeko. Ordua nola? Nola ordua? Bai, telefonoa behitxu dut listinean, eta ez dakit etxera deitzen nahi naizen edo konsultara. Ez, hemen konsultaik ez da hemen, Nastu intzea, ama, beste Arozena bat izango da. Bai, beste bat izango da. Kasualidadia. Bale, barkatu da, Bale, lasai. Bai, aio. Hiru. Zena? Opa, ni naiz. Ui, opa. Bai. Oine lanian? Bai, neska. Lan pila dakat hor. Gauzatxo bat, bixi. Gaur goizian, aztu dut hor kartera, nahi gainean? Bai, ikusi ez. Bai, eta badut barruan telefono bat, eta behar dut, nobia zen. Txen bizkat, horren du. Hemen dakazu, autobus bileto batean? Hori da. Apuntatzen. Behatzi lau zortzi,
2 bat, 7 0, 0, bat, ederki. Bale, hoxe esan. Bale, utziko zaitxute, lan ondia dakateta, Bale, grazie. Bai, aio, eskerrik asko. Zer? Ogila pake, honekoan. Ogia? Ogila. Bale, ederte. Aio. Agur.